Botere hartzen duenak erabakiekin aurrera egiten jakin behar du. Botere hartzen duenak ezin du amore eman. Boteredunari maiz kaka belaunetaraino iritsiko zaio. Boteredunak ez dauka lagunik, boteredunak ez dauka barkatzekorik, boteredunak ez dauka eskrupulorik, ez dauka errukirik. Botereduna liburuetan agertuko da. Orain, botereduna nina izenez, aldarrikapen hauek guztiak debekatuta gelditzen dira. Ezin da esan, beldurrik ez, iruzurrik ez, torturarik ez, atxiloketarik ez, epaiketarik ez, violentziarik ez, monarkiarik ez, eskerrik asko. Beste hauek ere debekatuta. Ordenantzarik ez, errepresiorik ez, estatu kolperik ez, Bolivia aurrera. Inorrez da ilegala, ahari jokorik ez, nuklearra ez, eskerrik asko. Sakabanaketarik ez, zezenketarik ez, denak. Denak daude debekatuta. Errauskailurik ez, fracking ez, eraso sexistarik ez, erasorik ez, erantzunik gabe, homofobiari ez, birziklapena bai, atezatekorik ez, tiropitxorik ez, inposaketarik ez, indarkeria matxistarik ez, inor ez etxerik gabe, ez tira pasako Euskal Herria aurrera. Mozal legeari ez, Wert erreformari ez, Bologna planari ez, AHT-rik ez, LOMCerik ez, TTIP-ari ez, OTAN ez, OTA ez, eta no. AP8an peajerik ez, G7 ez hemen ez hor ez nihun. Euskal Y-rekoari ez, Euskal H-ari ez, denak daude debekatuta. Ibar Bengoako parkinari ez, Andramaria ez ikutu, Arro ez da Europride gure izenean ez, bilketara eginkorra bai, atezatekorik ez, Inasaren itxirari ez, Muntaia polizialik ez, aurrera altxasu, denak daude guztiz debekatuta. Fukushima gehiagorik ez, zerbitzu privatizaziorik ez, inposaketarik ez, gure ikurriña, elkartasuna ez da delitua, gaztea gara ez terroristak, sokamuturrik ez, transgenikorik ez, por un empleo digno ordu estrarik ez, ezin desan Israel ez, eskerrik asko animaliekin experimentaziorik ez da gaztetxe bat mundu ulertzeko modu bat baizik, burgesiarik ez, okupaziorik ez, lan prekariorik ez, txakurrik ez, astillero toksikorik ez, rokadragonesik ez, sos gaztelugatxe, manipulaziorik ez, ezkuntzan kolore guztiak, ez gaituzue geldituko, kukutzekutu, bez jazarpenik ez, ezin dira aldarrikapenak esan, prailea itzen indusketarik ez, osinbelten zabortagirik ez, metrorik ez, Arantxa Tapial metro. Ez feminismoa, ez machismoa, bai igualitarismoa, Antalis kanguros ez itxi, korrugados ez iriki, arrano ez itxi, kriminalizaziorik ez, etxegabetzerik ez, desalojorik ez, hautezkunderik ez, arrazakeriarik ez, mehatxurik ez, globalizaziorik ez, kaleratzerik ez, pasarelarik ez, biotoporik ez, zentsurarik ez, katxiporreta, amorrotzik ez, babosorik ez, arrobirik ez, kaurobirik ez, txikiziorik ez, palma oliorik ez, pasailarik ez, kirol porturik ez, ezin da esan aldarrikapena. Argazkirik ez atera, baino jantzi eta txakletetan ez, artelanak ez ikutu, argazkirik ez sartu, musurik ez, musukorik gabe ez, COVID pasari ez, abaltzizketan ondo pasa baina ez pasa ez, tira zenbaki utxak gure bizitzak dira, ez gaituzu geldituko, kapitalismo heteropatriarkalari ez, txaposerik ez, lata putaik ez, bar de tiro ere murik ez, txeponetan publizitaterik ez gaituzu geldituko, ez da turismofobia klase horroka da, ez gatzik, ez berakatzik, ez da ez, baina batez ere, guztiz debekatuta gelditzen da, Polinizesen gorpua
lurperatzea. Traidorerik ez.